Arabarrei patatero ere deitzen zaiela jakina da, baina badakizkizu beste 8 datu hauek? Araba historikoki 7 barruti administratibotan banatzen da, eta hauei kuadrilla deitzen zaie. Gasteiz da biztanle gehien dituen udalerria, 250.000 gora ditu. Biztanle gutxien Añana eta Lagran udalerriek dituzte, 150 inguru. Azaleran ere Gasteiz da handiena 277 kilometro karratu ingururekin, txikiena aldiz La Puebla de la Barca ia 6 kilometro karraturekin. Arabako tontorri garaiena Gorbeia dugu 1281 metrorekin, Bizkaiarekin muga egiten du. Trebiñu udalerriaren kasua berezia da. Geografikoki Araban egon arren eta bere biztanle gehienak Arabako parte izatearen aldea azaldu arren, gaur egun ofizialki Burgosko parte da. Araban daude Gasteiz eta Bilbo handia urez hornitzen dituzten zadorrako urtegi artifizialak. Arabako produkturik ezagunenetakoa bertako patata da. Gaur egun galdua badago ere, Arabako euskalkian idatzi zuen Lazarragak bere eskuizkribua, orain arte ezaguna den Hego Euskal Herriko euskarazko testu literario zaharrena.